Gaur jaieguna da, egun polita. Euskara, hezkuntza eta ikastolak dira honen ardatzak. Euskara gabe, ikastola gabe, ezin ulertu gaur bezalako jai bat. Horregatik, Jaurlaritza honen arduren artean beti izan da ikastolen finantziazioen laguntza. Xabier Arretak esan duenez, finantziazio publikoa beharrezkoa baita olako jardunetan aritzeko. Jai honen bidez, euskararen alde eta ikastolen alde gaudela adierazi nahi dugu. Asko aurreratu dugu, baina oraindikan badugu zer hobeturik. Asko aurreratu dugula esan dut, eta egia da, asko dugula hobetzeko. Gai gara hobetzeko eta aurrera egiteko. Egin duguna orain eskuen artean, eta egingo duguna lortzeko badugu tresna egoki bat. Eta hori da gure euskal hezkuntza sistema. Sistema ona, kontsentsuaren fruitua, adostasunean eta akordioan oinarrituta. Guztion sistema da. Lomceren aurka lan egingo dugu, defendatuko dugu gure sistema. Ez izan zalantzarik. Horregatik, gaur eta hemen kontsentsuaren beharra aldarrikatu nahi dut. Zeren kontsentsurik gabe, ezin da, inolaz ere hezkuntza sistemarik ereiki, ez da hobetu ere. Hezkuntza sistemak ez dire inposatzen. Hezkuntza inposatzen denak bide motza dauka eta laburra. Lomcek ez du kontsentsurik eta gu kontsentsuaren alde gaude. Gure sistema oso ona da eta hori da gure ardura, gure borondatea eta gure erabakia, gure sistema bermatzea eta defendatzea. Baina, gaur bestaldetik ere iparraldean, aipatu den bezala, hezkuntzaren eta euskararen aldeko inguruko ekitaldi bat ari da ospatzen. Eta gure jatzaileko eta Jaurlaritzako hainbait ordezkari ere han daude. Hezkuntzan sinesten dugulako eta euskarari haizea eta bizia emain nahi diogulako. Hegoaldean eta iparraldean, mendebaldean eta ekialdean. Euskara plazan nahi dugulako. Euskara jaigialdi plazara aldarrikapenean sinesten dugulako. Gaur, beraz, iparraldeko Saran eta hegoaldeko Amurrion hezkuntza eta euskara aldarrikatzen dugu. Leku bakoitza bere ezaugarriekin, baina ez gaitezen serioa jarri. Gaur jaieguna da eta ospatzeko eguna da.